magikoan. Autobus magikoa, lorategian. Parkean paseiatzen nenbilela, maiatzean lore bila. Begi gorrizta batzuk ikusi nituen, niri soso begira. Ara zer aurkitu duen muskik, marigorringo bat. Lagunak, ezerronik lortu nahi baduzue, erosi hasiak. Hasiei eskerra ziritut tomate landare txapeldun hauek. Carlos, ze geldotan ari zara? Ospetsua izaten aizenerako entrenatzen. Zergatik uste duzu ospetsua izango zarela? Ni bakarrik ez, gu denok. Entzun, 3 dator argazkilaria guri argazkia egitera lorategian. Argazkia landare aldizkariaren azalean aterako da eta ospetsuak izango gara. Eta, ze iruditzen zaizu, Phoebe? Bukatu dut? Mil esker, Tim. Nire lorearen berdina da. Zein lore? Ez dut lorerik ikusten. Ez duzulako ondo begiratzen. Hauxe da. Ikusten? Phoebe, margo batekin eskara landare aldizkariaren azalean aterako. Badaukat benetako bat. Baina hemen ez. Nire lehengo eskolan dago. Azil maisuaren ikasgelan. Baina, Phoebe, orain eskola berrian zaude. Saiatu naiz bat lortzen egitan. Azil maisuari gutun bat idatzi nion landare bat eskatuz, baina ez dit erantzun. Bosta xola lehendakariari idatzi badiozu ere, zure landarea behar dugu eta agudo. Ez kezkatu horregatik, Carlos. Beti dago arriskatzeko beta hausartzeko, kale edo bale. Arriskatu, hausartu, ez idazu esan zerarako azela... Kanpo egintzara! Nik esan ohi dudan lez, landareak etorri nahi ezpadu, zoaz landarearen gana. Nire lehengo eskolara goaz? Gu denok? Orain? Ongi, bizkor Phoebe, berandutu egingo zaigu. Espa. Phoebe, ez altzaude gustura zure lehengo eskola berriro ikusteko. Azil maisua ezagutzeko irrikitan nago. Azil maisua ezagutzeko? Azil maisua? Andere inok izkurne. Arriskatu, hausartu, kale edo bale. Gure eskolan ez dugu horrelakorik egiten. Hene, hau da hau lotxa. Martxa honetan ezkara argazkia egiteko itzuliko. Guazen egan andereño! Ideia bikaina, Carlos. Andereñok izkurne, nire lehengo eskola oso lasaia da. Bai? Eta jendea ez da txikitzen. Horixe ez, Phoebe. Eta autobusa ez da gauza bitxiak bihurtzen. Tira, Phoebe, marigorringoa ez da gauza bat, intsektu bat da. Hene ba! Hau da komeria! Marigorringoa, nik jet supersonikoa espero nuen. Nik ikuste zein bihurtzea. Hor nire lehengo eskola. Zer esango du azil maisuak ikusten bagaitu? Juhu! Aizu andereñok izkurne, nola aurkituko dugu Phoeberen landarea hain txikiak garela? Intsektuek begizorrotzak izaten dituzte. Honako honek behintzat ala dauzka. Ondo begiratu eta ez deskuidatu. Horra hor non dagoen. Egia bai. Izugarri ederrak dira landare hauek. Emango digu berriro handitu landarea atera eta ospetsuak egiteko beta, Tira, Carlos, aleginduko naiz. Hemen daude aldapatzarrak. Ez zait batere gustatzen buruz bera joatea. Andereñok izkurne, badaukazu marigorringoak gidatzeko karneta, ez da ala? Galdetzea ere, Ralfi. Petalo bat
baten gainean gaude. Oh, Mercedes, esaidazu ez dela egia. Egia da. Oh, hau baitela zoragarria zerua goian, lore azpian. Eta zuloa, aurrean. Hene ba? Behon deizula, muski. Ikasleak, Fibiri landare bat lortzeko bidean gaude. Trabatu egin gara. Baita ere. Azil maisuak ikusteko moduan gaude. Ez dut uste, Phoebe, hemen behean gaude, zure lorean. Eta hemen segitzea espero dut. Ez dut inolako arriskurik nahi. Eta areta gutxiago autobusetik irtetea. Tira aurrak, kalera mundu guztia! Itxaron, itzuli, ikusi egingo gaitu azil maisuak. Mesedez! Agian nobezen nuen etxean gelditu bazina. Hau da... Itxatxita gaude! Nola aterako gara hemendik? Jarraitu niri aurrak, arriskatu kale edo bale, labandu! Oi! Bat, bi eta hiru, alde paretik! Azil maisuak hemen ikusten banau. Azelotxa! Mil esker, muski, kapelarekinen hau ezagutuko. Aizu, Fibi, polita mozorroa. Zer gero? Para! Gauza hau gozo-gozoa dago. Zer da? Oh, alde hortik. Aizue, ikusi alduzuen nolako lastoa daukan erletzar itxusi horrek. Lasto itxurakoa da bai, Ralfi, baina probozidea da. Probozidea? Horixe berak isa, erle guztiek dute trompa bat. Eta gauza likatsu hau zurgatzen ari da. Nire ikerketaren arabera, gauza hau nektarra da. Eta tromparekin zurgatzen du. Bat ere ez zaizkit gustatzen trompak, baina trompabus bat beharko dugu hemendik ateratzeko. Zer egin dezakegu, zer egin dezakegu, zer egin dezakegu. Hori da, badakit! Erle mordoa ekarrita nektarra zurgatu arazi. Nola, gonbidapenak bidalita? Bai, hori da. Begira marrauei. Lorearen nektar putzuak adierazten dituztela dirudi. Eta aireportuetako pistetako argien antzeko funtzioa betetzen dute. Orain ulertzen dut. Marra gehiago egiten baditugu, areta erle gehiago etorriko dira nektarra zurgatzea. Hori data, behon deizula, muski! Wanda, ez dago zu bezalakorik! Behon deizula, Wanda, gora zu! Badatoz erleak! Ederra egin dugu! Ona batoz! Nik esan ohi dudan lez, utzi nektarra jaten. Abiatzera goaz! Guazen Fibiren landarearen bila! Ikusten denez, landarek intsektuentzat egiten dute nektarra, eta loreen bidez erakusten diete non dagoen. Ez aldia erakutsiko azil maisuari gu non gauden. Non nindoan? Bai, hemen. Beraz lagunduko didazula espero dut azil jauna, zeren ez diet eskola berrikoei utsegin nahi. Bai, Phoebe, atsegin handiz lagunduko dizut. Baina ez dut ondo gogoratzen zein den zure landarea. Ia iruterdiak dira, mesedez Fibiren landaretako bat hartu eta guazen agudo eskolara. Carlos, galdera bakoitzak bere erantzuna du. Eta erantzunetako bat gu orain gauden lorearen atalean dago. Begira zenbat bolatxo hori! Bi gauzak eragiten didate doministikoa, polenak eta piper beltzak. Ai, hau ez da piper beltza. Polena da orduan. Eta bazter guztietan dago. Hori da
da hori propultsioa, Arnold. Mil esker andere Izkurne, hobenuen etxean geratu banintz. Begira! Erleak polenez estaltzen ari dira. Ara, gerorako ere biltzea pentsatu dute. Kataloxa, tuski! Azil maixua! Andereño! Txikiagotu gaitzazu berriro, oso txiki, zera bezain txiki. Polena! Ongi da, Phoebe, zure eskaera txikia baita. Baina polenaren neurrikoak bagara, landare aldizkarian ateratzen bagara ere ezkaituzte ikusiko. Andereño Izkurne! Arranopola, uste dut intsektu berri bat aurkitu dudala. Mariko Ringo haien atzailea, baina zaila izango zaitoso frogatzea. Ia harrapatu gaitu. Mil esker Andereño Izkurne. Eta zuri esker, Phoebe, galdu egin dugu lorazain ospetsuak izateko geneukan aukera paregabea. Nire irudipena da, edo erle baten danka erraldoi bizartsua da hau. Ez da zure irudipena eta hemendik aterako gaitu. Zuk uste? Ikusiko duzu. Itzela da! Erleanka bati itxatxita gaude. Nire lehengo eskolan, ez ginen erleen gainean ibiltzen. Zure lehengo eskolan gaude, Phoebe. Oh, egia. Begira, Phoebe! Polenarekin batera zure beste landare batera garamatza. Hauxe pilotu astakirtena. Uste dut Phoeberen lorearen beste atal batean lurreratu garela. Itzela, ai, polena hemen ere. Orain ulertzen dut, intsektuek lore batetik bestera garraiatzen dute polena. Bai, baina ez dut uste lorerik eramaten dutenik eskola batetik bestera. Horren erantzuna jakiteko moduan hitz daude, eta nik hau aukeratzen dut. Juhu! Juhu! Erotu egin da. Non demontre gaude? Hementxe, uste dut. Erleak polen mordoarekin batera, lorearen zati femeninoaren gailurrera ekarri gaitu. Andereño Izkurne, joan naiteke klines batzuren, atxe! Bila! Arnold! Arnold, ez da hortik, okerreko bidea hartu duzu! Itzela, Arnoldek polenak lorean barrena odiak egiten dituela aurkitu du. Bai, hauxe emango diot Phoeberi. Itxaro idazue! Edo beste bat. Harritzekoa da Phoebek hori egitea. Nik esan ohi dudan lez polen odi guztiek etxera daramate. Hemendik aurra, juhu! Itxaron, Andereño! Juhu! Juhu! Aizue, baina landareak aldizkarirako portada zer? Lagundu! Segundu bategatik ez gaitu harrapatu azil maixuak. Ederra kontua, eta non gaude? Utzi dazu ikusten. Hemen, zeren polen odiak beherantza azten dira. Nire lorearen barru-barruan gaude. Phoebe, zertan ari zara orain? Zure landarea, Hemen seguru gaude, hau lasaitasuna. Phoebe, jaitsi hortik, bizirik dago! Eserita nengoen harria, azten ari da. Oi, hau ez da harria, ez horixe, hau landarearen zati bat da. Agian bai, arrautza itxura hartzen dion nik. Polenodiak ziztatu duenean hasiote da azten. Begira, bazter guztietan daude.
zer ote dira? Aizue, galdera bat. Fibiren landarearen bila etorri gara ala polen odien inbasioa ikustera. Carlos, hain zuzen hau esen bila etorri gara, baina nahikoa dugu bakar bat. Landare baten bila etorri gara, hau ez da landare bat. Ez, oraindik ez, baina laster izango da. Landarea gertatu zain dago. Jakina, badakit, hazi bat da. Nire landarea haziak egiten ari da. Bejon deizula zuri, Phoebe. Erleek ekarri duten polena, odien barrena doa arrautzetaraino, eta haziak egiten dituzte elkarrekin. Beraz nahikoa dugu, hazi hau eramatea eta lorategian landatzea ospetsuak izateko. Ederki, baina gauza bat astu zaizu, Phoebe. Zein? Denbora, munduan ez dago 5 minutuan landare bihurtzen den azirik, ez horixe. Nik esan ohitu dan lez, denbora ere azkartu daiteke tresneri egokiarekin. Eragin, muski! Ikusten duzuen nolako ziztuan ari diren azten aziak? Itzela benetan! Eutxi ondo aurrak! Gurea da landare aldizkariaren azala! Andereinok izkurne, joan gaitezke azkarrago. Ezagur batek, txori batek edo eta mangosta batek eramaten ez bagaitu. Mangosta batek? Honek eramango gaitu. Ai, jene! Azil maisua! Ez da pentsatu ere. Zergatik ez? Ez ba! Oh! Azil maisuaren kopetan gaude! Hau da lotxa ematen didana. Bitxilorea, emaidazu baietza. Zoratuta nago zuganako maitasunaz, ez dazkontza dotorea izango, garrozarik ez daukat. Jaitsi egin behar dugu ikusi baino lehen. Tira, Phoebe, aukera paregabea dugu azil maisua ezagutzeko. Aizu, azil jauna, hemen gaude! Ixo, bota egingo gaitu. Hori da, azil jauna! Kaixo, norbaitek deitu aldit. Kaixo, norbaitek deitu aldit. Ara, ia heldu gara. Bai, lortu dugu. Oh, ez. Zer duzu orain? Argazkilaria etorri eta ez gaude prestatuta. Arrazoi duzu. Azia ez da oraindik landare egin. Lurra behar dugu, eta ura, eta argitasuna, eta... Eta denbora, ernamuintzeko, azteko eta loratzeko ez daukagu betarik. Andereinok izkurne. Ongi da, Carlos. Muski? Hiperrazia. Lurra! Ura! Argitasuna! Denbora! Bejon deizula, Phoebe, lortu duzu. Ikusten dudanez badaukazu zeure landarea. Non ote dabiltza umeak? Andereinok izkurne, gelditu! Txikitu, gaitzakezu berriro? Zer duzu ba orain? Handitzen bagara ikusi egingo gaitu azil jaunak. Eta zer, Phoebe, irurak diraia da, argazkilaria etorri da eta ezin dugu aukera hau galdu. Baina zer pentsatuko du azil jaunak bapatean pluf agertzen bagara? Ba hoixen, bapatean pluf agertu garela. Hori da, eta oso arraroak garela, eta andereinok izkurne berriz... Zera... Phoebe, lotxatu egiten zara andereinok izkurnez? Menoni... Nola lotxa zintezke egin duen guztia eginda gero. Andereinok izkurne aparta da, nahi duena pentsatzea du azil jaunak. Handitu eta nire andereino berri aurkeztuko diot. Mil esker, kizkur jauna zara? Ez, ni azil jauna naiz.
Ez dut uste anderenok izkurne hemendik. Kaixo, jaunak. Oh, hemen dira. Kaixo, Phoebe. Landare bat ekarri dizut, baina ikusi dudanez badaukazu bat. Berdin eskertzen dizut azil jauna. Eta laxe da, badaukat landare bat, anderenok izkurneri esker. Anderenok izkurne? Pozgarria da berriro ikustea. Baita zu ikustea ere, Archibald. Nola? Elkar ezagutzen duzue? Jakina, anderenok izkurneren jarraitzaile sutsuenetakoa naiz. Lorategi zoragarria daukazu. Benetan, magikoa. Zein da sekretua? Ez dago sekreturik, Archibald. Nik esan ohi dudan lez, magia lora zainetan dago. Ongi, esan denok batera? Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa? Autobus magikoa. Autobus magikoa? Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Valerie maitea. Oh, ez. Kaixo, autobus magikoa da? Nien naiz hemengo langilea. Oh! Kaixo? Autobus magiko alda. Bai, baina... Parte hartu duzu azien atalean? Bai, hartu dut ba. Orduan galdera batzuk erantzungo dizkidazu. Saiatuko naiz. Hasteko, Phoebek zergatik ez ditu azia katalogo batetik eskatu. Aziak ez direlako katalogoetan azten baizik landareetan. Egia, baina zer deritzozu anderenok izkurneren gauzak askartze magikoaz? Zoragarria da, bere magia. Naturari buruzko programa askotan erabiltzen dute. Aldi bateko argazkigintza esaten zaio eta gauzen prozesuan askartzeko erabiltzen dute. Baina badira azkartu ezin diren gauzak ere. Ze de montretaz ari zara? Barkatu, ze galdetu didazu? Zein motatako landarea da Phoebirena? Zein motatakoa izena du lore midofikusa. Txantxetan ala, ez dago horrelako landarerik. Egia da, ez dago. Phoeberen landarea ere asmatutakoa da, baina benetako askoren antzekoa da. Azken galdera bat. Gustura erantzungo dizu. Anderenok izkurnek baldauka senargairik. Senargaia? Ez daukat hori erantzuteko betarik. Beste bat arte. Atsegin dut zu ikustea, Archibald.